Eta bestiak, ui, hori, zaindu bat. Gaur gaben ondo itxi zuen etxetako atek eta lehio. Bestela, hemendik zuen atzetik jungo da nizakin bat. Gau ez zuen etxen sartuko da. Zuen buru sartuko da. Amets gauztokera ditu izkizue. Eta biarritzatea esnauko. Bueno, hemendik aurrera akaso ikusiko zuen txaien bat, Akaso han bueltatuta oain zuen mila etorriko da? Tira, baintasun nahizuna, Nekati juten matzaten? Bost! Zeta lamero zeaten! Ja, kemari puntuko? Zintu, joiotik, nik perdunen zabizuze jaten ematen? Zota bilatzen? Rote, hauri eta hausi zertatuko gaiztanak zailulea. Nio? Alene egiten. Eta... itxaiekin eskumutur osoa moztu balu? Eskumutur osoa? Goxo kaldare zagarra? Zagar, goxo dauzkez zuet! Okeztie, iroti zagar? Intxaurrango da batek emanako zagarrak die? Zabezteate zagar lapurrek! Tete, guek gainolako zagar lapurrek, eskumuturek oso zautu horretu. Baiu, zagar lapurrek, zagarrak lapurtzen dena dira. Ta jatine da, lapur bati lapurtzen dena, ez dala lapurrek. Eta, zagar lapurrek ez pasatezu, Zeinentako nahi ezuen erauken nuen. Eta bai, ara? Sorginen sekretua etxaien sekretu. Zein da zagar lapurrei. Marenito, hemen, kultero asko txamar dauen. Belarri ezaten dut? Bai, pare, hori. Beide hemen odolar astok. Egi edek, lapurre gorbera mehardik. Egi edek, horre onkoek. Ta gainea, sagarre erreusai ere bazeok. Hai, ez dauk esutuk txarra motel. Erreusai bale baino, sagarra nazea ongoek. Sagarre erreusai zegor. Tia, ez tia basibar ez tabaidan. Garbi dauna dek, hor daula lapurre. Ta bera jetxi barko diaula. Bene, honen gauza politik, usea bain nintzen. Eskerrik asko. Mutilek, tiaz gora! Eskerrik asko, hilo azkar zure. Bai, lehenengo lapurre harrapau nahi dut. Mutilek, gora zokea! Eskerrik asko. Ara, anai espero genuen? Zuetzeak, gue anai enoski, sorginkeri mat gertago ezpa bintzat. Zu, gue jantxi gorenan alabatzea? Bai, bota jozuen sokea anaiei. Anaiek esan do, lapurre harrapo arte ez tala atako. Moldauko? Aldeintzaun, hemen dio, ez ditu gogoko gaueko izakik. Baina zuen anaie! Otxomaz, moldauko? Arrisko ondin dau! Moldauko? Baina anaie zuen! Otxomazu hemen dio. Zeiten dekik hemen! Zen bilatorri haiz! Etxai, hitzen ordun. Gue etxeko zahar lapurtzen zituna. Zuen etxeko zarrakin einako konpote bizi eternoa emateziek nei.
Gainean! Naburuko haiz! Bikaine moztudiaz! Ha? Nundeko hain? Betiko bizie? Itzintzako hain? Ondozuk! Atako diat! Eta ez ahaztu sekula! Jauntxit gorena, zuek indau, eta zuek beak intzarete! Kaixo, motel. Ean, lasai. Ba, nahiko inat. Jaunan maztik, hobenan indako ardoa dekau. Izan, Bai. Jakin aleike, ze ospatzen nahi zaten hemen. Baina ez aldaki. Nun bizia ezi motel. Esango jat, bakik jauntxi gorenan alaba baituta ziola. Bai, zauze bazekin bai. Bai, han behondon eseitado motilarek bizik ekarri dik. Eta oain, antzeok bere ondon. Eta oain, zeuke, baimena, behakin ezkuntzeko. Tabakit, zueke, ia, ni bezala txemaike dezuela. Aindu nizuen, hitzeman nizuen, alaba bizik ekartzen zona, behakin ezkonduko zala. Hoi, aindu nizuen ez da? Neitze betez, jakinazte iztuet, ne alabakin, be ondon daun, oleako, on Pedro, mutil, eta gizon ausartakin, ezkonduko ala. Eakutsi. Erea. Ondo zeok. Baina nola jakintzen jat, egi esaten nahi izela? Begira baite, beheskun, eraztune. Baina 16 urte bete zinuztenen opari eman izuna da. Gezurtie, eta lapurrez gainea. Ez aike ez antzea kontuatzen. Nik emanion, eskerak emateko emanion etxerenko bazunon askau nindunen, behadan salbatzailea. Eun. Ondoa, Katxalin, ondoa. Oain kontu honez. Zire sartu nahi izan diru, beste lotxagabe honek, pello eamantzazio jauregia, sartu galabozon, eta usteldu deila bertan. Eta zu, Katxalin, maite aldezu goleak honan txon. Bai, aike, ne bihotzak ezaken indar guztikin. Zoriona izan dezazuela bat bizitza luzen. Hau duen hausinabek, ikusikoek, izango gu berri! Minganek! Hau musika, dantza! Hora, entzio da Katxalin!
Pasa, pasa. Bai, hau da. Hau, Sagardoa bai. Zela ude ba. Eskerrik asko, bai.